baso bihotzean ortozik nabil errekastoetan oimiak bustirik. Gutxik ez dago plaza, ez? Euskal Herrian badago, ikusten ari gara azkenen urteetan, badagoela gizarte mobilizazio handi bat. Esango nuke azken hamarkadetan, baino mobilizazio sozial potenteagoa dagoela, ez? Beraz, badago impulso bat edo pulsio bat, ez? Berdinzalea, nolabait. Garaiko krisi honi eta krisi honen ondorioei erantzun nahi diena, nolabait, planteatuz Euskal Herrian posible dela eraikitzea beste zerbait, justuagoa, berdinzaleagoa eta bar. Beraz, hori badago. Baina beste alde igual badagoena bagatozela ziklo oso batetik eta ziklo hori bukatu zen bezala, eta azkenengo urteak izan dira pixkat, ez dakit, zentzu askotan transizio urte batzuk, ez? Modu kolektiboan, dena aldatu da. Guk esaten dugu, abia puntu bat edo jarri behar dugu, nahiz eta guztiz egia ez den, baina bada dena aldatu dela, ez? Beste gizarte molde baten gaude, mundu aldatu da, gu geu ere aldatu gara, eta beraz, garai berri hauetara egokitzeko, igual behar zen transizio oso bat. Kolektiboki eta baita gutako bakoitza modu individualean, ez? Herrigintzako erakunde ezberdinetan egon den jentea, gizarte mugimenduetan egon garenok eta behar genuela nolabait denbora bat hartu, hausnartzeko mundu berri hontan nola egokitzen garen hontara, eta gure egitasmoa eta gure mugimendua nola egokitzen den garai berri honetan, ez? Izena ideia hartu genio sarren handiari, ez? Lapur banden etika, la politikan berak planteatzen zuen hori, ez? Pixka behar dugula kultura politiko berri bat, ez? Eta irudikatzen zuen plaza huts batekin. Elkartu, ikuspegi ezberdinak izan ditzakegunok eta errealitate ezberdinetatik gatozenok elkartu eta hausnartzeko norantz eraman nahiko genuken herri hau, ez? Eta nondik. Orduan, plaza hutsak izan nahi duena da espazio horizontal bat, ezkerreko independentismoari eskaintzen zaiona, herrigintzaz hausnartzeko. Gogoeta kolektibo eta estrategikoa lantzeko, ez? Herrigintzari dagokionez, ez? Hori da plaza hutsa. Eta, azkenengo hilabetetan, abiapuntua jarri genuen iaz, eta, azkenengo hilabetetan, ariketa ezberdinak jarri ditu plaza huts horretan, eta saiatu gara, ezkerreko independentismoa den espazio sozial eta politiko zabal hortan dagoen inteligentzia kolektiboa pixkat biltzen. Guk uste dugu hor badagoela komunitate zabal bat, herrigintzan ari dena, espresio oso ezberdinetan eta leku oso ezberdinetan, eta bere erara ari dena egitasmo independentista ezkerrekoa berdinzalea eraikitzen eta elikatzen. Falta dena igual da komunitate hori saretzea. Eta orduan, horretarako sortu behar dira espazioak, eta hau da, horietako bat. Izan nahi du, espazio bat, pixkat horri begira. Nik uste lehen frutu batzuk edo ematen ari dela. Hori esan dakoa, iaz jarri genuen abiapuntua, eta iazko plaza hutsateieran identifikatzen genituena erronka batzuk. Bi, bat hezkuntzarena eta bestea euskararena, euskalgintzarena, badira esparru batzuk non ezkerreko independentismo oso aktiboa eta oso indartsua izan den, eta nondik esparru batzuk zeintzuetatik herri hau eraiki den, 10 aldi luzeetan, baina ikusten genituen agorpen zantzuak edo behar zela hor nolabait eraberritze ideologiko eta estrategiko bat. Orduan hor abiatu ziren bi ariketa, urte osoko prozesuak egin dira eta aurtengo plaza hutsa tailerrean nolabait depositatzen dira emaitza batzuk. Hezkuntzari dagokionez, halako gogoeta estrategikoan zeinetan parte hartu duen jende askok, eta nolabait biltzen duen aurrera begirako norabide berri bat edo, ez? Eta euskararen kasuan, iaz jarri zen pixkat abiapuntu bat,
egin da urtebeteko prozesu bat, eta orain bagoaz ja olako fase ireki batera non oinarrizko dokumento baten gainean egin nahi den gogoeta kolektibo bat izan nahi duena tresna bat ezker abertzalea edo ezker independentismoa pixkat birkokatzeko garai hontan, baina baita ere euskalgintzan dagoen eztabaida irekian ekarpen bat egiteko. Eta gero bestalde, ibili gara pixkat hausnartzen tokiko herrigintzan inguruan. Nola komunitate lokaletatik edo eskala lokaletik herrigintza auspotu. Horren inguruan ere badaukagu ja esango genuke planteamendu bat berria eta berritzailea dena. Eta aurtengo plaza dutxa tailerrean laugarren hanka bat edo jarriko genuke eta da ekologismoaren inguruko gogoeta bat abiatu nahi du plaza dutxa tailerra hontan. Euskalgintzari dagokionez, guk esaten duguna da, bizi dugula euskalduntze fase oso baten agorpena, edo topea jo duela. Orain arte, gutxi asko 60. hamarkadan hasi zen eta gaur egun arte ekarri gaituen euskalduntze fase hori agortu dela. Hau, diagnostiko konpartitua partekatua da euskalgintza osoan. Baina merezi du igual agorpen hori pixkat zehaztasunez edo aztertzea. Ze agorpen horrekin batera, nolabait orain arte erabili ditugun edo hizkuntza politiken topeak ikustearekin batera ikusten ari gara euskalgintza, mugimendu sozial bezala, ahulduta iristen dela justo agorpen momentu hontara. Asko erakundetu da euskalgintza eta erakundetze hori ezinbestekoa da, azpiegitura hori ezinbestekoa da, baina mugimendu bezala gaur euskalgintza inoiz baino ahulagoa da. Orduan, guk pixka planteatzen dugune ariketa bada nondik auspotu edo bizi berritu dezakegun mugimendu sozialari, euskalgintza den mugimendu hori, eta nola, beraz, mugimendu horrek auspotu dezakeen euskalduntze fase berri bat. Hor dago pixka gure gogoetaren klabe nagusia. Azkenengo 10 urteetan euskalgintzan esparru ezberdinetatik egin dira antzerako gogoetak eta batzuk esatu dute bidegurutze baten gaudela, ez batzuk rotonda baten ari garela bueltaka, baina ez dago oraindik beharko litzateken ikuspegi estrategiko bateratua fase berri bat edo garai berri bat irekitzeko. Guk uste duguna da egiturazko egoera bati erreparatu behar zaiola. Badago joera bat momentu honetan bizkat diskurso bat plazaratzeko, eta da gutxi asko euskarak momentu honetan behar duen auspori badatorrela euskaldunok edo euskaliztunok adieraztetik jarrera baikor bat, aglutinatzaile bat, inklusibo bat, nolabait euskararen aldeko diskursoa erakargarri egin behar zaiola euskaldun ez denari, eta horrek euskaliztunon arteko batasunak eta holako pixkate diskurso baten plazaratzeak ekarriko lukeela euskarak momentu honetan behar duen auspoa edo euskalduntzea behar duen arnasa. Guk hori ez dugu inolaz ere sobra ikusten, eta uste dugu hor badagoela bide oso bat, eta euskaraldiak nolabait dakarren arnas hori ezinbestekoa dela, besteak beste erakusten duelako euskararen aldekotasuna oso errotua dagoela euskal gizartean, eta horrek beraz ematen du abiapuntu bat aurrera begira hizkuntza politika berria diseinatzeko, baina uste dugu ez gabiltzala behar beste jartzen bai gainean agorpenaren erradiografia zorrotz bat, Ze egiturazkoa den egoera bati, ez zaio soilik erantzuten euskaraldia bezalako ekimen batekin, edo halako diskurso batekin, gutxi askolako diskurso pluralista eta inklusibo batekin, nolabait horrekin soilik salbatuko dugun euskara. Konpartitua da egoera larria dela, 30 urte atzera egiteko aukerak egon daitezkeela hurrengo urteetan, datozen joerak, datorren gizarte moldea, eta dena egongo da edo ia dena egongo da euskararen kontra, eta beraz, edo egiten dugu sakoneko azterketa bat egiturazkoa dena eta ikusten dugu olako egoera bati aurre egiteko zer behar dugun herri bezala, eta behar dugu
Euskaraldia bezalako ekimena behar ditugu, baina behar dugu hizkuntza politika berri bat. Eta behar dugu hiztun komunitate aldundu bat garai hontan prozesu horri, prozesu sozial bat izango dena, baina ezinbestez instituzioen protagonismo importante bat izango den olako prozesu bati auspoa eta indarra emango diona, ez? Eta hori ez da soilik Euskaraldien. Bueno, batetik dator iraultza digital bat, badator. Horrek aldatuko du dena, aldatuko ditu armantzeko moduak, eraldaketa kultural bat ekarriko du. Dator gizarte molde individualistago bat, beraz, euskararen nolabait babesa edo gotorlekoa izan bada hizkuntza komunitate trinko bat, horrek segurazki jarraituko du eta nolabait herri gogo hori elikatu beharko da eta bizi berritu beharko da, baina edozein kasutan, hiztun komunitate hori izango da garai baten izan dena, baino likidoagoa segurazki gaurko gizarte molde hontan, ez? Baina gero badator pulsio autoritario bat estatuen partetik, ez? Erantzuten diona egoera orokor bati, globalizazio kapitalistaren krisiari eta baina hori ere badator eta hori ere izango da euskararen kontrako korronte bat, ez? Aztertzen ari da eta jendea mahai gainean jartzen ari da adibidez euskal kulturaren transmisioaren etenak, ez, hezkuntza arautuan. Badakigu hizkuntza ereduak agortuta daudela eta ereduak ez duela euskalduntzen. Datoz migrazio fluxu azkorrak datozen urteetan. Horrek ekarriko du euskal gizarte inoiz baino anitzago bat kulturalki eta beraz horrek dakarkigu erronka izugarri bat, ez? Termino demokratikoetan, nola kudeatu aniztasun guzti hori termino demokratikoetan, baina aztertu beharko da horrek hizkuntzaren berreskurapenean ze eragin dituen edo nahi positiboan hizkuntzak euskarak ze paper bete dezakeen olako gizarte demokratiko baten eraikuntzan, ez? Izugarrizko aldaketa datoz eta gaude oso ahul. Euskararen berreskurapenean nolabait promesa handienak izan diren bi zutabe nagusiak, bat irrati telebista edo nahi bada komunikazio sistema, ez? Egitura autonomikoen baitan garatu diren tresneria guzti hori komunikazio sistemari dagokionez, eta bi hezkuntza arautuak ez dute eman espero zena. Eta euskalduntzearen aldeko ahalegina erori da neurri handi baten euskal komunitatearen gan. Eta neurri baten jarraituko du horrela izaten, baina ezin duguna da euskal komunitate horrengan, hiztun komunitate horrengan jarri euskararen berreskurapenak edo euskalduntzearen etorkizuneko estrategiek eskatzen duten ahalegin guztia, ez? Bada garaia, instituzio beste protagonismo bat hartzeko eta bada garaia ikusteko orain artean garatu den hizkuntza politikak zer eman duten eta zer ez duten eman eta aurrera begirako gizarte konplexu hontan eta datozen erronka guztien aurrean zer behar dugun. Eta guk esaten duguna behar dugula jauzi kualitatibo bat hizkuntza politiketan. Eta hori jarri behar dela mahai gainean, eta daukagu komunikazio sistema bat ez eginda, daukagu hezkuntza sistema daukagun egoeran, esandako guzti hori ez, aztertu beharko da, guzti hori egiteko hizkuntza politika behar ditugun. Eta aztertu beharko da, horri aurre egiteko, nola alduntzen dugun hiztun komunitate edo euskaldungoa, ez? Guk uste dugu heldu behar diegula. Eta garai hauek eskatzen dutela garaiko konsensuak eta garaiko gatazkak. Batzutan ez gara gai edo herri hontan posible dira konsensu batzuk uste dituguna baino aurreratuagoak eta ez gara gai horiek identifikatzeko eta konsensu horien lanketak eskatzen duten jarrera eta ekintza politikoa falta zaigu batzutan eta beste batzutan beldurra daukagu garaiko gatazkak izendatzeko. Ze gatazkei zaie beldurrik izan behar. Edozein gizarte demokratikotan gatazka ezinbestekoa da. Hain justu demokrazia da gatazkaren kudeaketarako dispositibo edo teknologia multzo bat, ez? Eta badirudi batzutan ez ditugula gatazkak izendatu nahi eta beste batzutan, kasu honetan hezkuntzari dagokionez, garaian posible izan ez ziren konsensuak gaur agian posible direla eta berrezaugarritu behar diela konsensuei. Kasu honetan publikotasunaren eztabaidari lotuta, ez? Publikotasunaren inguruko eztabaida ezin da berdina izan orain eta 1983an. Ze mundu aldatu da,
demokraziaen privatizazioaren garaian bizi gara, erronkak beste batzu dira, batzuk zahar berriak eta beste batzuk berriak, eta beraz, egin behar dugu garaiko eztabaida bat publikotasunaren inguruko, baina eztabaida hau oso pertinente da eta oso beharrezkoa da. Eztabaida ez da hainbeste publiko de pribatu. Herri honek behar du hezkuntza sistema publiko bat. Galdera da, nola ulertzen dugun publikotasuna, edo zer den euskal ikuspegi batetik publikoa, edo zer nolako sistema publikoa nahiko genuken herri hontarako. Eta horretarako, lehen urratsa da, pentsatzea ze hezkuntza eredu behar duen herri honek. Eta hortan, posible da adostasuna. Posible da, ze gutxi asko, hezkuntza komunitateko eragile ezberdinak ari dira antzerako parametroetan hitz egiten herri honek beharko lukeen hezkuntza ereduan inguruan. Europa iparraldeko adibideak hartu ze referentziatzat eta abar, ez? Aztertu dezagun nolako hezkuntza eredu batek ze hezkuntza sistema eskatzen duen. Eta gutxi asko deno gaude ados, hezkuntza sistema publiko hori, badela hezkuntza sistema deszentralizatu bat, herritarra, komunitarioa, gure kasuan euskalduna, eta beraz aztertu beharko da lehen esandakotik, ez? Euskalduntzeak momentu honetan ze hizkuntza eredu eskatzen dituen hezkuntzan, eta guzti ziur gaude badela garaia gutxienez Euskal Herriko zati batzutan murgiltze ereduaz argi eta garbi hitz egiten hasteko, pedagogia aurreratu eta hitz egiteko, ikuspegi feminista batetik ze eskatzen duen horrek, ez? Ze motako hezkuntza eta eredu edo baliabide pedagogiko eta metodologikoa behar ditugun, guzti hortaz hitz egin behar da. Eta guk uste du, eztabaida hori beharrezkoa dela, ezinbestekoa dela, eta pena merezi duela saiatzea adostasun sozial bat eraikitzen horren inguruan. Gertuta zala, arnastu ezinik, urruntzera noa, asnadin utzetik. Euskal Herrian mugimendu ekologista indartsua izan da, iraganean, eta ezaguna da, Lemoizen kontrako mugimendua, baina pixkat hurbilago etorrita frackingaren kontrako mugimendua, Garoñaren kontrakoa, Gipuzkoan, erraustegiaren kontrakoa eta atezatearen aldekoa eta abar, Baina esaten duguna da, agian falta dela pixkat buelta bat ematea, ezin daitekelako berdin pentsatu borroka ekologista orain dela 30 urte kasu honetan ere bai, ja murgildu gara hamarkada baten determinante izango dena ikuspegi ekologiko batetik. Zantzu guztien arabera, bagoa solako kolapso ekologiko batera, eta klima larrialdia da, baina ez da hori bakarrik, da bioaniztasunaren galera izugarri bat, gertatzen ari dena, eta abar, Beraz, uste dugu, faltan botatzen dugu Euskal Herrian, horako gogoeta kolektibo bat, nola antolatu mugimendu ekologista garai erabakaigarri hontan Euskal Herritik erantzun bat emateko krisi ekologikoaren garai honi, Agian iparraldean, Ipar Euskal Herrian, badago mugimendu ekologista antolatu bat, Ez soilik nolabait proiektu konkretuen kontra mobilizatzen edo aktibatzen dena, baizik ekologismotik eraikitzen duena diskurso politiko integral bat eta proiektu politiko alternatibo baten iruditeria eta programa politikoa planteatzen duena, Pixkan bizi mugimenduaren bueltan edo, iparraldea agian lotuagoa da naturari, bertako pixkat lurraldean ezaugarrengatik eta bar, Hego Euskal Herrian ekologismoak feminismoak dauka indar handia, Agian iparraldean ez daukana, Baina ekologismoa momentu honetan, feminismoa ez bezala, ez da mugimendu antolatu bat, zeinak badaukan espazio komunak, bai gogotarako eta bai ekintzarako, Mugimendu feministak izan dezaken bezala, jardunaldi feministekin edo martxoa sortzia bezalako ekimenekin, Ez dago hori, badaude, bai akademian, bai mugimendu sozialetan, aktivistak, personak eta mugimendu txikiak, baina falta da nolabait holako batasun estrategiko bat Euskal Herritik pentsatzeko garai honi nola erantzungo zaien, Eta beraz, gu pixka plantatzen duguna da, ezkerre independentismoak
egitea horako ariketa, gogoeta ariketa bat ikusteko, nola, ekarpen bat egin dezakegu mugimendu ekologista pixka suspertzeko edo saretzeko edo antolatzeko hurrengo garaietan. Hau badator, hurrengo olatua berdea izango da, Greta Thunbergen eta pixka fenomeno guzti hori, oraindik hemen ez da aterrizatu erabat, baina klima larrialdiaren ondorioak geroz eta bortitzagoak izango dira eta hau badator. Galdera da Euskal Herritik nola erantzungo zaion, baina nola erantzungo zaion. Honek balioko duen Euskal Herria artikulatzeko eraldaketa eskala bezala, edo resilientzia eskala bezala, eta beraz balioko duen burujabetzaren relatoa indartzeko eta edukiz betetzeko, hala alderantziz izan daitekelako, izango den batetik euskal eskala diluitzeko bide bat, borroka globala izango delako, eta aukera bat ere izango ote den feminismoan gertatzen den bezala diskurso liberal batzuk mozorrotu daitezen eta nolabait borroka ekologistaren indarraren zati bat eraman dezaten, ekonomia berdearen eta hor badaude diskursoak eta moda bat ere izango da, de hecho izaten ari da neurri baten, galdera da honi emango zaion dimensio eraldatzaile indartsu bat, sistema kapitalista bera auzitan jarriko duen mugimendu eraldatzaile bat izango ote den, eta horrekin batera ia hori euskal eskalari lotuko ote zaion. Guk uste dugu behar zaiola lotu. Besteak beste Euskal Herritik uste dugulako eman alzaiola garai honi erantzun on bat. Euskal Herria badauzkalako baldintzak eraldaketa edo transizio baino transformazio sozioekologikoan beharko diren politika garatzeko eskala oso egokia dela. Eta beraz, eman diezaiok egun erantzunik onena krisi ekologikoari dela Euskal Herritik antolatuz geure buruak eta Euskal Herritik pentsatuz eta eginez egin behar diren eraldaketak eta politikak. Hori da jokoan dagoena eta uste dugu azkartu behar dugula gogoeta hau eta ezkerreko independentismoa bere agendaren lehen lerrora eraman behar duela borroka ekologista. Nik uste dut gauza asko jartzen dituela agerian, baina beste jartzen duena dela kudeaketa eredu bat, baina hori baino gehiago instituzio egintza eta politika ulertzeko modu batzuk. Agortuta dagoena nabarmen. Autonomismoaren agorpena aztertzen bada, pixkat herri honen metabolismo sozial, kultural, ekonomiko aztertzen bada, agorpen horren zantzuak oso nabarmena dira. Hitz egin dugu hezkuntzaz, hitz egin dugu euskalgintzaz, euskararen berreskurapen prozesuaz, baina hainbat ataletan topeak joditu herri honek. Eta ari gara, garaiko inertziak kudeatzen kasurik onenean. Urte guzti hauetan eraiki da gauzak egiteko modu bat eta instituzio egintza ulertzeko modu batzuk garaiko erronka kolosala hauei aurre egiteko ez direnak aski edo kasu batzuetan oztopo direnak. Krisi ekologikoari aurre egiten zaio gure baliabide komunitario guztiak antolatuz eta sinergietan jarriz edo lankidetzan jarriz. Horrek eskatzen du instituzio egintza molde bat, ez dagoena lotua sare klientelarrei, bestelako gobernantza eredu batzuk bultzatzen dituena, gizarte zibila antolatua alduntzen duena, partaide bihurtzen duena, politizatzen duena, guzti hori, eta guzti hori edo horren antitesia da Urkuluk ordezkatzen duen lidergo instituzionala. Justu horren kontrakoa da, ematen du nahi duela gizarte hotzan bat, gizarte bat ez dagoena politizatua, boska ematen duena 4 urterik behin, baina ez duena nolabait, ez daukana bere buruaren kontzientziarik eta herri pixkat kontzientziarik. Eta honek eskatzen du guztiz kontrako eredu bat. Eta Zaldibarren agerian jartzen ari dena da, botere politikoen, botere ekonomikoen arteko sare ezkutu eta ilun horiek, eta nola, beste kasu honetan, zaborren kudeaketa izan den negozio iturri izugarri bat. Eta guzti hori, garai honek eskatzen duenaren
justu kontrako norabideaz. Bueno, botere ekonomikoak nahiko du beti bere negozioa egin, eta baina kasu honetan instituzioetan dagoen botere publikoak zer bilatzen du, zertarako dago botere publiko hori, zenolako lidergo ereduak behar ditugu. Guzti hori da momentu honetan pentsatu behar dena, eta hor badago hori, esan dagoa, agortutako ziklo oso bat, eta nik uste dute neurri baten garai honek eskatzen dituen eraberritze eta eraldaketa guzti hontarako, 40 urtez kudeaketan agintean egon den indar politiko batek dauzkan konexioekin, kasu honetan botere ekonomiko horiekin, eta dauzkan sare klientela guzti horiekin, ez gaitua dagoela garai honek eskatzen duen kultura politiko berri bat martxan jartzeko eta eskatzen duen instituzio egintza eredu bat martxan jartzeko. Kontua da, gaur-gaurkoz, herri honek gehiago maite duela Urkuluk herri hau maite duena baino, segurazki, baina hori ere, nik uste dut aldatuko dela. Tope horiek geroz eta agerikoago dilako, badaukate olako makinaria mediatiko oso bat beraien zerbitzura, eta horrek nolabait bere eragina badauka, lehen aipatu dugu gizarte hau biziri dagoela eta pulsio sozial oso indartsua dela, baina gizarte honek ere badauka beldurra, daukana galtzeko beldur asko delako oraindik galtzeko daukaguna, eta pixkat mundura begiratuta ikusten den panorama neurri baten beldurgarria ere badelako. Badaukagu olako daukaguna galtzeko beldur hori, baina hori, topeak geroz eta agerikoagoak izango dira, eta nabarmena da, 40 urtez agintean egon diren hauek, inertzia edo galga asko dituztela garai honek eskatzen duen instituzio egintza eta lidergo eredu berriak martxan jartzeko. Beraz hortik alternatiba baten beharra geroz eta agerikoagoa uste dut izango dela hurrengo urteetan. Plaza hutsa hontara, tailer hontara daramatzagun 4 ariketetan, euskalgintzan, hezkuntzarenean, ekologismoarenean eta baita tokiko herrigintzari lotutako hortan, feminismo intersekzionalak ematen dituen baliabide analitiko eta politiko horiek oso presente daude. Dokumentu horietan eta hor plantatzen dien pixkat ibilbideetan. Eta orduan nahi genuena zen pixkat hau indartu, Feminismo intersekzionala momentu honetan ematen dituen aukerak herrigintzarako, ematen duen tresneria hori herrigintzarako, hortaz pixkat hausnartu modu hasiera batean, gero hausnarketa hori presente egon dadin talde ariketa ezberdinetan. Horretarako mahai inguru txiki bat antolatu da, bertan egongo dira Lore Agirre, orain trikua esnatu da, berak eta Idurre Eskizabelek idatzi dute justu hontaz, pixkat, kasu honetan feminismoaren eta euskaltzaletasunaren edo euskalgintzaren arteko intersekzio edo pixkat artikulazio hortaz, idatzi dute. Egongo da Naia Torrealdai, bilgune feministakoa, Iratxe Delgado, Ernaikoa, eta laugarrena da Nora Salbotz, pixkat hezkuntza mundutik datorrena, eta hausnartuko dugu hontaz. Intersekzionalitateak ze bide eta ze aukera irekitze dizkigun herrigintzarako datozen garaietan. Oro har, eta gero pixkat plantatze ditugun 4 esparru horiei begirare bat. Tokia du bere burua gutxi asko eta modu askotan ezkerreko eta independentista konsideratzen duen edozeinek. Datorren lekuti datorrela eta dagoen lekuan dagoela bere eguneroko bizitzan. Antolatua egon edo ez, beren militantzia modu baten bizi, ala beste batean bizi duen edozeinek du tokia horretarako.
Eta bertan aurkituko duena da, jente oso ezberdina, oso leku ezberdinetatik datorrena, gutxi gora bera, antzerako desio eta helburuekin ari garenok, ez? Gutxi asko imaginatzen dugunok Euskal Errepublika baten edo, ez? Gorpuztua ikusten dugunok, jendarte demokratiko, justu, feminista eta euskaldun bat. Eta ahalegin horretan ari garenok modu askotan eta leku oso ezberdinetatik. Eta aurkituko du gauzak egiteko modu bat ere bai, ez? Holako espazio horizontal bat, hausnartzeko, hausnarketa teoriko eta estrategikoak egiteko, baina beti ere lurreratuak praxian edo praktikan, ez? Hau da, hausnartu nahi dugulako hezkuntza komunitatea nola bizi berritu gaur eta hemen, gaurko eta epe laburreko erronkei heltzeko, euskalgintza nondik bizi berritu eta nondik pixkat aurkitu garaienek eskatzen duen bultzada sozial hori, tokiko herrigintza ze paper uste dugun betetzen duela burujabetza prozesuan eta hor ze aukera ikuste ditugun eta nola egin hori, eta mugimendu ekologista bat bizi berritzeko, suspertzeko, ze ekarpen egin dezakegun ezker independentismotik momentu honetan. Hortaz hitz egingo du, gauza zehatzetaz, konkretutaz eta garaiko herri erronketaz eta erronka sozialetaz. Hori da aurkituko duena, eta orduan irekia dago jende guzti horri.